Surplus Store, corner People's Drive, and 124th Street. Zer egingo dugu gaur? Ez dakit aspertuta gaude. Jo, parke batetara joan nahi nuke. Zer iruditzen zaizue hurrengoan non resortera joaten bagera? Tu amatxoren kotxea dagoazen. Baina lehen da bizi hortza garbitu eta pixa egin. Jo, ze ilusioa dakat. Esan didate noria oso polit bat dagola. Eske niri noriak beldur ematen dit. Lasai, ez du bildurrik ematen. Jupi! Asko falta da. Asko falta da. Asko falta da. Asko falta da. Hola parkaleko bat dago. Motxilan zer dago? Jateko eta edateko gauzak. Ze polita! Amatxo, erosi sarrerak piztinara joateko. Esan genuen horiara joan beharko ginela? Ala, zaldiak daude. Ni nahi dut hot dog. Eta nik tirolina. Jeronimo! Begira ze piztina polita. Ze kolore polita daka txikien piztina. Bazpada ere zedan hango ura. Begira miniklub bat dago. Ni gazteluak egin nahi ditut. Ala, tiro alarko. Bakarrik ikusi. Nere laguna Asier norian dago itxoiten. Ala, ze morro karabana. Eta bizikleta batzuk alkilatzen baditugu. Daude lotan umeak. Kaixo Asier, gogoratzen zera Amaia naiz. Kastolakoak, zer modu zaudete? Ekarri ditu nere lagunak. Maren, Xabat eta Naroa. Hombre, ezagutzen ditut. Hombre, debalde, bulta batzuk emango dituzte. Lasai. Hasiko gera? Prest! Nik beldurra daukat! Lasai, ez du bildurrik ematen. Hasiko gera? Prest! Polita! Ze polita! Zelan polita daukazu. Bai, eta gainera batzutan partidoak ikusi ditzazket. Futbola oraindikan gustatzen zait. Gaur Errealaren partidoa dago. Nahi dezu ikusi nirekin? Bakarrik kontutan hartu behar dugu, botoi hau abiadora igutzen duena. Noriarena. Baina bestela txintxo ikusiko dugu partidoa. Mismo la raya, lo mete dentro del área, a Zamora en la frontal, a trancas y barrancas, despeja la defensa asturiana, para que recoja el bola todavía en campo de la Real, va a cruzar la línea de separación de ambos campos, la Real denodadamente que manda sus últimos cartuchos.
Laguntza! Kasu zaietan, espezialista bat naiz. Naroak oxigenoa behar du. Ai, ama! Hemendikan atera behar ditugu, azkar! Korrika, aireportura! Aupa, Martin, zure laguntza behar dut. Zertan laguntzan dizut? Ospitalera eraman, azkar! Lasai, nire kontu. Ekarri ditut, mesedez, egin aldezutena. Lasai, aldeguna egingo dugu. Ordenagailuak esaten du ondo daudela. Lasai, ez dut uste ebakuntzarik egin beharko dugunik. Eskerrik asko lagunak, orain etxera eramango ditu. Senditzen dut, baina hegazkina ez dabil. Lagun bati deituko diot, saxofoia dakar. Naut, eskerrik asko etortzagatik. Begira, arazo bat dugu. Lasai, horretarako gaude, zerbait ez dute. Nire hegazkina gaizki doa. Mesedez, ez badizu inporta etxera eraman.